Pausoa eta orratzakaldean esire-esire daude bi taldeak. Lehenengo bosgarren mailakoa, kontaino eskolatik etorri dian bosgarren mailako ikasleak izango dira. Bertxo antzerki laburrak antolatu dituzte. Eta datozela beraz, bosgarren mailako neska mutilak. Torri, sartu. Bertxo esketxu bat prestatu dute. Kontua da, bueno, pijoak, txoniak, raperoak eta itonamonak ez dira elkarrekin ondo konpontzen, ez dira ados jartzen eta elkarri alarra jotzen, elkarri sekulakoak eta bide esanez adin dugu dira. Zer duzuen mozorro eta berri dira, itonamonak. Gaur egun gogo moda, eta raperoak. Presta dute? Venga, ba, nahi ezkenia, zuena da hitza, ole? Aitona monak eta gazteak bestetik elkarren zinulertu lehenengo bertxotik musika eta azkera ezberdinen gatik bakoitza kantatzen du bere estilotik. Gustatu astoia.
dadin, gure itxurak egiten lutilin. Mujeres y hombres era moda, guerra de nariba seco, capazos de aquita, toda quejoa que me lutila, bizkarra oke bruto fantila. Zen gezurra berez, aiton amonan maite ditugunez. Gaztea beti dugu gaztea, baina nahi dugu hau ezaztea onartu ara. Igual du jazkera edo azara, hemen bakoitza garen bezala.